hemen daukat argazkia, orain dela urte batzuk ataratakoa. Hau justo dago atarata gure lehengo akademian, Ola eta Baleteko akademian, hau Erzila kalean zegoen, eta hau egin genuen La Gioconda, opera batean, dantza berezi bat egiten da, erlojuarekin lotutako dantza, eta hau da hango argazki bat. Eta bai, oso txikerra izan nintzenetik hasi nintzen, 4 urtegaz hasi nintzen, eta hortik aurrera, izan da gauza bat nire bizitzan oso importantea, ez bakarrik dantza klasikoa, gure euskal dantzak ere ikasten eta irakasten ibili naz beti, eta baita ere, orain hasi gara eta orain dela urte batzuk hasi ginen dantza kontemporaneoa eta hori ikasten. Zu gainera Mungian beste dantza talde baten ibili zinen, kasu horretan euskal dantzekin. Mungian zegoen dantza talde bat, baina desegurtuta zegoen eta pentsatu genuen berriro horretan hastea. Hor Elkartasuna dantza taldea sortu zen, eta gero Elkartasuna dantza taldean ibili ziren mutil batzuk eta neska batzuk etorri ziren ere olatarekin dantza egitera, opera desberdinetan eta toki desberdinetara elkarregaz ibili ginen. Zer dauka zuretzat baletak, zer da zuretzat baleta? Gauza asko dekoz. Nik uste dut horren inguruan ikasi izan duguna da, formaziorako oso gauza hona da, oso zorrotza da, gauzak ikasi behar duzu, disiplina handi bat da, behar duzuz gauzak egitea, eta gero da gauza bat beste batzuekin batera egin behar duzuna. Orduan, beti egon behar zara zure ondoan dagoenari begire, ikusten, laguntzen eta elkarregaz egiten gauzak, orduan gero hori bizitzarako importantea da. Gaur egun, Victor Olaeta elkartean zagoz, zuzendaritzan zagoz, eta uste dut koreografiak eta montatzen dituzula. Bai, orain dela, ez dakit, 3-4 urte, Victor hil zan, bateko gauza izan zen, ondo zegoen eta bihotzekoa emozotxon eta desagertu zen. Orduan, ailegatu zen momentu bat, non erabaki behar genuna zen, aurrera joatea edo gauza guztiak bertan behan ustea. Eta gainera berak erakatsitako gauzak oraindik hor egoazela, eta pentsatzen genuen ez zirela gauzak armario batean gordetzeko, baizik erakusteko eta jendearen aurrean egiteko. Eta nolabait jarraitzeko berak ikasitako gauza guztiarekin, baina gauza berriak sartzen. Emanaldi batzuk desberdinak egin ditugu, azkenekoa MMM, Mari emakume mitologikoa. Enetik gerora eta gerotik orainera, mila mila mari, zara emetik emera. Uste dut, aspertzen zaren epaiketetan pausu berriak asmatzen ibiltzen zarela. Bai, egia da, batzutan oso astunak dira batzuen interbenzioak, gehien bat polizia batzuenak oso aspergarriak izaten dira, eta orduan ni deskonektatzen dut eta hasten naz pausuak eta gauza pentsatzen, eta gero ona ailegatzen naizenean esaten dut, gaur egon naz epaiketa batean, eta esaten doztia batzuk. Ez joan gehiago, ez joan gehiago, baina, eta joan eta etorria, musika eramaten dute jarrita, eta musika entzuten dudan bitartean, nabil pausoak pentsatzen, eta gero kartzen dudazona, eta azten gara guztion artean montatzen. Zu, irakaslea zara, ikasle bate egiteko dutzago, Miren zatoz mesedez. Zelango irakaslea da, Jone? Ona. Ona? Ona. Zorrotza bai. Epaitegietan baino zorrotzagoa. Ezak, nik epaitegien ez dut ikusi, baina. Oraindik ez duzu epaitegitera eraman, esan nahi duzu? Ez, joan ikusten. Ona, baina zorrotza bai, eta, eta oso harina, beti, eta antzio hori kurritu zaita da. Egonaz hemen eta egonaz pentsatzen hau egin alduzu lau, eta oso harina eta batzutan, baina, jon ez egin behar dugu, hau, egin, eta listo. Da oso harin. Jone, badakit
erlijio salea ezarala, baina zuretzat atletik, erlijio baten antzerako zer da. Hori ez, gehiago. Zerbait oso barrutik daramaguna, sentimentu bat, baina sentimentu horretatik aparte gauzak bizitzeko modu oso berezi bat, isladatzen du izaera bat, realitate bat, eta Euskal Herri zati bat, ez? Eta guretzako oso gauza importantea da. Saletasun hori, etxetik datorkizula esan geinke, ez da? Gu oso txikerrak izaten ginenetik, aitarekin joaten ginen partioak ikustera, lehengo San Mamesarrera, han porteriaren atzekaldean egoten ginen. Egia esateko garai hartan oso emakume gutxi joaten zirela, ni nengoen tokian ni nintzen bakarra. Eta zelan bizitzen da futbola holan familien? Eztabaida sortzen dira bertan? Bete izan dudaz eztabaida, niri gustatzen jatazenak dira koi, aduriz, dika, tiko, eta horiek, eta beti nire inguruko jendearekin eztabaidatan ibilinaz, hain zaleak ez direlako, baina ni beti bultzatzen eta zera, eta bronka txikiak izaten duguz, baina lagunak izan gara, eta oin ere aldaketarekin egon ginen hitz egiten, eta danak batera goaz, toki bardinera. Zenba finaletan egon zara? Pues askotan. Lehenengoa izan zen, Castellonen aurka orain dela ez dakizen bat urte, ara joan nintzen Iñakigaz, oso txikerra ginen, lehenengo biderrez gainera abioi hartu genuena, eta gero hortik ona, iaia guztietan egonaz, baten izan ezik. Aurdu nengoen, Ibon jaiotzeko zegoen, eta orduan Ibon jaio zan uztailean, eta finala ekainan zan. Orduan, medikun gana joan nintzen kristolako tripaneukan galdetzeko ia posiblea zan joatea eta esan zoztan ezetz, ia zoratutan nengoela, eta ezin izan nintzen, eta irabazi genuen. Eta gainera irabazi genuen Endikaren golarekin. Apa Endika! Vale. Moduz? Oso, ondo. Zuta zitzeiten egon da zantzen. Bai, Zure golari buruz. nire gola ez atletiren golari buruz. Bai, baina zorionez edo zoritxarrez, aurten beteko dira 30 urte, zure gol batek atletiki azkenengo titulua emon eutzonetik. Esperantza itxaropena ezin dugu galdu, eta orain dagoen taldearekin ikuste dut laster beste bat etorriko dela, seguro. A ber, egia dan. Bueno, aurten ez dut uste. Kopa gutxienez ez dut uste. Jone, atletizale zutzua zara, eta baina azterketa txiki bat egin behar dutzut. Gol ura gogoratzen duzu? Egia esateko gogoratzen dudana da Endikaren irudia zelan urten zan karrebara nolan ukubile altzata uleak asko luzeagoak zeneukan, eta hori gogoratzen dut zelako indartzu eta ze ondo. Eta badakit argoteren pasea izan dela. Ez dakitena da ze hankagaz hartu zenun, eta pasea ze hankagaz egin zotzun argotek. Nik sekuentzia osoa daukate buruan, oraindik, eta ez da nizek argotek atera zuen korner bat. Zuzterrek lehenengo zutoian zegoen hori babesteko, eta berak bota zuen berrio kanpora, eta berrio argotek hartu zuen, eta eskumaekin zentratu, eta ni bularrekin jaitsi eta eskerraekin. Gogoratzen dut hori gola, eta zure irudia. Irudi hori izan zen niretzako, gainera, irabazi genulako, baina oso indartzu gainera, jendeari esanez, lortu dodala, eta zuentza da, ez? Garai horretan 60.000 pertsona joatea Madrileraino, ezen erreza, gaur egungo komunikabideak ez zeuden orduan. Eta jendea joan zen gauza modu askotan, oso txirena izan zen batzu txirrendulez, motorrez edo zidekarren, nola urbildu ziren araño, baina 60.000 pertsona ikustea ziragarria zen. Parkatuko dauztazue gaia aldatzea, baina oraintzu gertatu zen, atletiken inguruan, zale baten eriotza gertatu zen, Iñigo Kabakasen hain zuzen. Zale moduan, zelan bizi izan zen duen hori? Niretzako gainera horren gainean nago orain lanean, eta egun hartan atara ginen zelaitik oso pozik, irabazi genuelako, eta egia da inondik inora ez genuela espero olakorik gertatzea. Ez genuen espero eta ez zala gertatu behar. Nik uste dut oso argi geratu dana da ez zala ezer gertatzen, jendea ospatzen, atletiren garaipena ospatzen egon ziren bitartean, ertzaina patrulla desberdinak agertu zirela, beti erabiltzen diren aitzaki bardine erabiliz, hau da, istiloak egozela eta edoz egozela hasi zira tirokatzen,
tirokatzen pertsona han egon zirenak, ezer egin gabe, eta bueno, pertsona bat hilik agertu zen. Nik uste dut hori horregaz amaitu behar dela, eta horregaz amaitzeko gauza desberdinak egin behar dira, baina bata da ertzaintzaren izaera aldatu. Eta olako gauzak eta olako tresnak ezin direla erabili pertsona desberdinen aurka. Eta beste gauza batzuen artean nik uste dut beharrezkoa dana da hori ondo argitzea, berriro olako gauzarik gerta ez dadin. Niretzat oso triste izan zen. Uste dut ospatzeko eta ospakizun horien barruan horrelako gertaerak gertatzea oso tristea dela. Eta nire aldetik bakarrik ia gauzak argitzen diren eta ardurak argitzen diren eta berriro ez gertatzeko. Aurten behintzat atletik egin gozatzen ibiliko zara, ezta? Bai, nik uste dute Valverdek kriston lan polita egiten ari dauela, daukan taldeari ataratzen ari jakola nik uste dut potentzialidade guztie, oso ondo dabiltzezela eta nik uste dut oso ondo gaudela. Bueno, aldaketa egingo dugu. Endikaia aldageletara bialduko dugu, atzeen hartzera, eta gaur egongo aurrelari baten gatik aldalako dugu. Bai, Aritz, esari. Eskarrik asko. Bueno, Jone zure jarraitzaile zutzua da. Badaki berak. Bai, entzuten hau. Bai, zu nik esaten dudanean, benga Aritz, eta sartzen degola. Bueno, beti ez. Bueno, hori esaten duzu bakoitzean sartuko gale, honezkero. Hori egonezkero lehenengoak izango ginen. Bai. Bueno, baina saiatu bai. Saiatzen gara. Bai, saiatu bai. Uste dut, baloiare inguruan hartzen dugunean, oiuka hasten zarala beti. Ni bai, bueno, hasten naz, bengaritz. Eta inguruan inork ez dutzu kontra egiten? Badaude batzuk, baina bueno, nire bardin jat, hori. Nik oso argi daukat oso ona dela, oso ondo egiten duela, eta batzutan naiz eta berak golik ezartu, aukera moten dutzola inguruan daudenei desmarkeak eta loko gauzak egiten dauzenean oso ondo. Badaki oso ondo zelan egin behar diren gauzak, eta niri benetan asko gustatzen diat. Jokalari moduan eta pertsona moduan baita ere. Bueno, laugarren postuari euste izango da helburua, ezta? Hortan gabiltza, bai. Saiatu gintzat, jonek esaten duen moduan, saiatuko era, eta eustekotan hortan saiatuko era, bai. Zenbat gol dara maten zurain arte? Zazpi bat? Gutxi, ez da, 8 o 7. 6 liban, hasi, gutxi. Jone, bota, zenbat sartuko ditu Albizek? 15 gutxienez. Ez da objetiboa. 15 gutxienez, hortik gora. Eta afarien nire kontura. Afaria zure kontura? Bai, hori lortzen badu, horrek esan nahi du, Hori lortzen badu, afaria nire kontura, bai. Orduan bi ingo ditugu? Bai. Bat zure kontura eta beste zure kontura. Oso ondo. Bai.